Beste galderarik, bukatu baino lehen? Frankenstein doktorea. Esan? Ez da egia Darwinek bermitxel izati bat kristalezko kutxan gordezuela, eta ez dakigu nola, baina egun batean bere kaxa mugitzen hasi zela. Zertaz ari zara, arraz, ala espaketiaz? Arra esan nahi dut, jauna. Bai, zerbait irakurri nuela uste dut gertaera horretaz ikasle garaian. Baina ez ahaztu gizonak arrak badira ere, beste arrak ez direla gizakiak. Kontuan izan. Baina etzen hori zure aitonaren lanen oinarria, jauna, gihar 100 hilak berpiztea? Gure aitona. Gaixorik zegoen erabat. Eta Frankenstein izanik ez dizu jakin minik sortzen horrek, hilda dagoen zerbait bizierazteak ez zaitu bat ere erakartzen? Txoraize baten zentzurik gabeko ametxeroez hitz egiten ari zara. Eriotza da. Eta bihotz eta giltzurrunekin egin den guztia? Bihotz eta giltzurrunak jostailuak baino ez dira, ni nerviosistema nagusia zari naiz. Bai, jauna. Ni zientzilaria naiz eta ez filosofoa. Errezago emango genioke bizia bisturi honi, nerviosistema ondatua osatu baino. Eta zure aitonaren lanak, jauna? Niri aitonak kakabesterik ez zuen egiten! Niri etzait eriotza asola! Ez, niri asola zaidan gauza bakarra, biziaren iraupena da! Jaunok, gaurkoa amaitu da. Frankenstein doktorea? Ez, Frankenstein. Nire izena Gerard Falkstein da. 5.000 mila egin ditut onaino zure aitona famatuaren ondarea ekartzeko. Baroi Buford, von Frankensteinena.